Ondo entzuten da? Bueno, eskerrik asko lehenengo topaguneari, mikrofonoa ipintzeagatik. Eskerrik asko zuei, Durango umel honetara etorri eta goiza gu entzuten emoteagatik. Suposatzen dut zer den zuetako lautik hiru pentsatzen zaudetena. Hemen dago betiko beste bat, betikoa kontatzera datorrena, betiko aurpegiarekin. Ez dizuet txartzala hartuko, zen ni zuetako lautik hiru batek gauza bera pentsatzen nahi. Hemen daude betikoak, betikoa entzutera etorri eta betiko aurpegiarekin. Betikoa banaiz hori ezin dut aldatu, gutxi gora bera betikoa esatera nator, baina ahalegituko naiz gutxienez betiko aurpegiarekin ez esaten eta konformatuko nintzake zuetako ez lautik hiru, lautik bat betiko aurpegia apur bat aldatuta joango balitz. Horretarako, pixka eta kuilua egin zidan irakurtzeak txio batean, Irati Jimenezek esan ei zuen zerbait. Ei zuen dio, ze nik txio batean irakurri nuen, eta buruz nabil, baina bueno, berak esaten zuen euskalgintza, euskal kultura autokonstiente egia dela. Eta horrek ez diola mesederik egiten. Eta gozamenaren plaza izan behar duela gehiago. Nik gaur ahaleginduko naiz, pentsatzen dudana baino gehiago, sentitzen dudana esaten. Hitzaldi intelektual, ideologiko, teoriko bat egiten baino gehiago, hitzaldi, emozional, instintibo, praktikan oinarritutako bat egiten. Beraz, ez dut uste inor mintzeko ezer esango dudanik, baina baten batik gustatzen ez zaion zerbait egiten baldin badut, hasieratik esana dago, sentitzen dut. Lehen berba eginda nukleoaz, geruzez, konpartimentu estankoez. Nik sentitzen dudan lehenengo gauza da, komunitatea kontzeptu horrekin enaizela larri identifikatzen, enau konbentzitzen. Nik entzuten dut Boiseko euskal komunitatea eta, ondo sartzen zait, ondo ulertzen dut. Baina nien nahi sentitzen Durangoko euskal komunitateko kulturgile bat. Ni Durangarra naiz eta kulturgilea naiz. Ni nahi sentitzen Euskal Herriko komunitate euskaltzaleko kide bat. Enuke horrela definituko nire burua. Ez dut esaten naizenik, baina enuke horrela definituko. Ni Euskal Herritarra naiz eta euskalduna naiz. Konpartitzen dut noski, euskararen aldeko lanean gabiltzanok antolatu behar dugula, gure burua elikatzeko jardunaldiak, ekitaldiak, ekintzak, zerbitzuak, abarrak behar ditugula. Ulertzen dut, segun ze egoera soziolinguistikotako herrietan lehentasun garbia dela hori, ulertzen dut baita ere, segun zein elkarterentzat bere gaitasunaren muga izan daitekela hori. Baina, berba potolo bat erabilita, ez dakit, pentsamenturako paradigma moduan, uste dut, konpartimentu estankatu egiten gaituela. Eta egin eragin esaten dugun horretan, nik sentitzen dudana da, egiteko gauzak irudikatzerakoan mugatu eta eragiterako orduan topeak ipintzen dizkigula. Nik herrian eragin nahi dut eta gizartean eragin nahi dut. Eta lehen, Albertok egin duen bigarren galderari apur bat nire erantzuna emanez. Eta badakidanez, komunitatea kontzeptua oso barneratuta daukagula eta asko gustatzen zaigula edo jardunaldi hauen izenburuen bertan ere badago, nola ezin duen guztiz ezabatu, horregatik gelditu naiz bukaerako lau izkiekin, atearekin. Eta ateak biderkatu behar ditugula uste dut. Ateak biderkatu behar ditugula uste dut, ez nagusiki eta bereziki
jendea gurera ekartzeko. Uste dut, ateak behar ditugula batez ere jendearen gana ateratzeko. Plaza publikoan bildurrik gabe, gure ahotsa altxatzeko, gure auzia beste auzi batzuekin ikarari gabe nahasteko, eskintzeko, aberasteko, aldatzeko. Ez dauka zerikusi zuzenik honekin, baina, bueno, lehen Manuelek esan du ni Berbal Elkartearen sortzaileetako naizela, sortzaile berba handiei geratzen zeitzea 15 urte euskan. Baina, bueno, sorreratik bai ibili naiz hor. Uste dut euskalgintza badaukala ariketa sakontxo bat egiteko elkarteak sortzen hasi ziren egoera eta gaur egun egoera, testuingurua konparatuta. Uste dut, bai egoera politiko-soziala asko aldatu dela. 89-90 hamarkada hasierako urte haietatik badakigu ze kontestu politikotan eta nagusiki zeri erantzuteko sortu ziren euskara elkarteak. Badakigu baita ere bere hazkunde garaian ze kontestu ekonomikotan hasi ziren, ze paradigmekin, profesionalizazioa, kudeaketa, zerbitzugintza, aisialdia eta hori guzti hori. Eta badakigu baita ere, garai horietan gizartean parte hartzea eta antolakundeetan militatzea zelan bizi zen, ezta? Uste dut hori dena asko aldatu dela eta, bueno, hori sakon eta zorrotz aztertzeko moduko kontua dela. Beste jardunaldi bat edo post beharko lituzken kontua da. Baina, bueno, apunte moduan hor usten dut iruditzen zaidalako, ez dakit, adibidez, geure gaintasunaz eta berba egiten dugunean, askotan, oraindik duela 25 urteko itzalekin hizketan ari ote garen, edo egitasmoak eta egiterakoan zerbitzugintza, aisialdi, kudeaketa kontzeptu horiek ez ote zaizkigun nagusitzen, kontutan hartuta, gaur egun hizkuntza eta kultura kontuak bizitzeko eta kontu horietan parte hartzeko jendeak zer eskatzen duen. Modu grafiko samar baten esateko, esango nuke, apur bat gutxiago zentratu behar dugula jadanik 60 urte dauzkan jendearengan, eta apur bat gehiago zentratu behar dugula oraindik 21 urte dauzkan jendearengan. Sarrera hau egin da, pizka magnifiko ipinez ni ere onartzen dut, trago bat hartu eta ja gaurko gaian zentratuko naiz. Eta nik gaurko lau galdera oinarrizko ekarri ditu. Zergatik egiten dugun hau guztia. Zertarako egin behar dugu egiten dugun hau guztia, nola egin dezakegu egin behar dugun hori, eta zehazki zer da egin beharko genukena. Galdera filosofikoak ere izan daitezke, baina oso oinarrizko galdera moduan plantatzen ditut, eta uste dut erantzun behar diegula simple eta zintzo. Eta nire proposamena izango litzake lehenengo galderari zergatik egiten dugun hau, gutako bakoitzak bere baitatik, bere intimidadean kasi erantzutea. Ez horren beste arrazoiketatik edo ideologiatik edo abarretatik, ezta? Beraz nik nire erantzuna emango dut, ezta? Zergatik egiten dut adibidez gaurko hau. Oraindik, laizzer 40 urte egin behar dituan arren, oraindik zorionez inusente samarra naizelako eta pentsatzen dudalako goiz bakoitza aukeratxoa dela mundu honetan zer ederra egiteko eta beste batzuekin batera apurtxo bat hobetzeko nire denbora eta espazio
txiki hau, ezta? Hori noski, personalki, asebetetza handia ematen didan jarduera batean ere, eta batzuetan oso plaza privilegiatuetan egiteko aukera daukadalako sortzaile moduan, ezta? Baina baita ere, hori posible izan dadin, badakidalako jende askok eta jende oso onak lan egiten duela, sarritan borondatez. Eta beste kasu batzuetan neuk ere egiten dudalako eta lan hori ere gauza ederra delako. Horrek guztiak bizi naizen jendearekin bat egiten laguntzen didalako eta nik haien bizimodua eta haien nire aberazten dutelako. Emozio handiak eta biziak bizitzen ditudalako honetan guztian parte izan da. Jendearengan ere emozioak sortzen dituelako hone guztiak eta jendeak gozatu egiten duelako, ondo pasatzen duelako. Neuk primeran pasatzen duelako, batzuetan asko sufritu ere bai, ez dago esan beharrek. Eta jende zoragarria ezagutzeko eta horrekin batera bizitzeko aukera ematen didalako. Orduan, zergatik egiten dut daudena? Ba, bizitzeko egiten dut. Eta gauza hauetako bakoitzetik bat kendu ezkero ja, ba, nire bizitza litzatekelako hain ederra izango, eta 3 lau kentzen badizkidazue, ba, bueno, golpean kenduta behintzat, deprimitu dengo nintzatekelako segurazki, ez da? Horregatik uste dut, nik egiten duguna bizi egin behar dugula. Eta nahi baduzu aldrebes esan daiteke, bizi duguna egin behar dugula. Nik ez dakit, hau dena soldatagatik bakarrik egingo banu edo derrigorrean egingo banu, ez du esaten tarteka ez denik egin behar ezer derrigorrean, ezinean ibiliko banintz, ba ez du merezi. Eta egin beharko litzatekeela uste dugun zerbait baldin badago, bat topatu beharko dugu gu ez baldin bagara hori bizi duen jendea. Eta hori biziko duen jendea ere, ba ezi beharko dugu, ez da. Zuek zergatik egiten duzu. Trabatatuko. Zertarako egin beharko genuke. Galdera honia bai uste dut, talde moduan, kolektibo moduan, erantzun behar diogula. Eta kasu honetan, plateruenaren adibideari helduko diot. Zertarako egiten du. Bueno, musikariek plaza hon bat eduki dezaten bai egiten du horretarako, baina horretarako egiten du. Errezitaldiak egiteko ere bai, eta euskal artista handiak etorri egitezen Durangora. Berto saioak egiteko ere bai, noski hau importantea da, Antolatu berto saioak zuen herrietan. Baina horretarako egiten dugu, bueno, bakarrizketak egiteko ere bai, antzerkiak egiteko ere bai. Horretarako egiten dugu. Ez, geuk ere lantzean behin zerbait sortu eta denerariko artistak elkarrekin zerbait sortzen ipintzeko, horretarako ere bai egiten du. Eztabaidak pizteko ere egiten du, importante hau ere. Edo artistek sortzaileengandik gertu euren sorkuntzaz, euren kezkez, euren nahiez, euren ezinez hitz egin dezaten eta konpartitu dezaten espazioa eta gogoeta zaleekin. Herritarrek eurek kultura praktikatu dezaten adibidez irakurraldi batean edo antzerki herritar batean edo dantza egiteko batu daitezen edo kalera atera kantuan berbalagunek batzeko leku bat eduki dezaten. Herritarren aldarriak
edo zein gaitako kezkek ere bilgune bat eta agertzeko gune bat eduki dezaten. Jendea bazkaltzera etorri dadin eta lekun bat eduki dezan herri baskariak egiteko. Eta festak egin ditzan baita ere. Bueno, orduan zertarako egiten dugu. Apur bat lehen, Loreak beste modu batean esan duena erantzungo nukenik. Herri interesgarriago, sortzaileago, kritikoago, divertigarriago, anitzago, berdinzaleago, toleranteago, estazaleago baten hizkuntza euskara izan dadin. Hori da nik emango nuken erantzuna. Ez euskarara ekartzeko ekologistak, feministak, langileak. Ez, haiekin batera, herri, berriz diot, herri interesgarriago, sortzaileago, kritikoago, divertigarriago, anitzago, biziago, zoroago, nahi duzuen hago guztiak, ez dago gehiegi definitu beharrik eta itxi beharrik, horren guztiaren hizkuntza euskara izan da. Polita dago, baina karo nola egin dezakegu. Jendearekin bakarrik egin dezakegu. Benjamin Franklinen esaldi bat ekarriko dut orain, ez da? Buruz nabil, eta itzulita noski. Baina bere esaldiak dio, esaidazu eta ahaztu egingo dut. Irakatsi dazu eta gogoratuko dut. Bihur nazazu parte eta ikasi egingo dut. Parte egin, parte izan, parte hartu, parte eman. Bueno, hau, parte hartuz. Ikerketa taldekoekin, plateruenean urtebetean zer egindako gogo eta saioetako baten argazki bat da. 3 sailetan banatu genuen gogoeta hori, sareari buruz, Durangoko kultur, sortzaile, herri mugimendu, eta barretako persona edo talde ekideekin, sarea zen gai bat, beste bat kudeaketa, eta beste bat komunikazioa. Bueno, tartean gero, badago interneten ere eskegita honen guztiaren txostena, nahi duenak interesa baluka, galdetzea baino ez dauka. Baina bai, aipatu gura nuen hemen, zer egin genuen, jende hori dena bildu, Durangon mugitzen zen edonor eta talde guztiak denetarikoak gauzo elkarte, gai jakinak lantzen dituzten taldeak, musika, antzerki, sortzaile banakako, bueno. Hori dena batu eta zer egin genuen, entzun eta esan. Entzun eta kontrajarri, entzun eta eztabaidatu, entzun eta adostu, entzun eta erabaki, entzun eta egin eta entzun. Eta tartean, entzun genituen, nagusiki egunero behar horretan dabiltzanentzat, entzuteko errazak ez diren gauzak ere. Itxi xamar ikusten dituzela, oso geure gaian ikusten dituzela, oso geure egitasmoetan. Ez ziren bereziki eta lehenengo kolpean esaten ziren kontuak, Usagonak ere noski bat zeuden. Egun esan dut, horrelago kontuak ere ateratzen ziren. Eta hau ekartzen dut ona, sentitzen dudalako euskalgintzari nahiko orokorrean gertatzen zaion kontu bat dela. Ez dut esaten arrazoia daukanik hori esaten duenak. Esaten duana da horrela pertsibituak bagarela. Eta horrela pertsibituak baldin bagara, arazotxo bat badaukagula. Edo zailtasun handi bat gutxienez. Eta hau lotzen dut, hasieran, komunitatea horrek nola konbentzitzen esan dudan.
kontu horrekin. Uste dut, nahiko gertu daukagun jendeak ere, gure auzirako aliatuak izan daitezken auzietan dabilen jendeak ere, nahiko konpartimento estanko ikusten gaituela. Eta konpondu dugula hori. Bai ala bai. Bueno, Plateorenaren kasuan zer egin du, sortu dira 3 talde. Erakustekoak izena jarri zaio bati. Bueno, Durangon zerbait antolatzen duenak jakin dezan badaukala leku bat, agertu nahi duen hori horrentzako agertoki bat badaukala, saiatzeko koordinatzen hainbat gairen inguruan dabilen jendearen egutegiak. Bueno, azkenan programazio talde bat ere deitu ahal izango litzaiokena. Beste bat sustatzeko deitu zaiona, gehiago sortzaileekin zer sortu eta nola noiz pixkat batu harremanetan jarri, talako kontuetarako eta beste talde bat komunikaziorako. Bueno, hori aurkeztu genuen noski eta martxan jarri da hori dena. Martxan jarri baino ez da egin, eta lehen hau ere esan du Loreak, parte hartzearen kontuari buruz gabiltza hemen, eta hau bide luzea, sakona, norabide batekoa da, helmuga zehatzik bakoa, denbora asko eskatuko duena eta ikusiko dugu, baina ezakit bide bakarra den, baina uste dut bide nagusia datozen urte batzuetarako hor dagoela. Bueno, eta hau dena esan da, zergatik egiten dugu, zertarako egin behar dugu, nola egin dezakegu, bueno, eta zehazki zer egin beharko genuke. Hau ja zehaztea, jendea parte hartzen ikentzen duzunean, baina, bueno, zerbait konkretu ere esan beharko da gaur eta hemen, ezta. Bueno, nik 3 ideia, adibide batzuk gauzatuak, ez datzuk erdizka gauzatuak, ekarri ditut 3 niretzat importanteak diren 3 esparruri edo 3 zeregini erantzuten diotelako batak transmisioa deitzen dugun horri, beste batek sorkuntzari, eta beste batek zabalkunde herrigintza, herribizitza esfera horri erantzungo liokena, ezta? Hau Durangoko azokaren kontestuan, Durangoko Lariz Dorrean egindako ekintzatxoa da, ekintza puntuala, baina kalean ikusi nuenean kartela argazki atera nion, ze nik aspalditxoti daukat buruan egin beharko genukeela sorkuntzaren eskolak antzeko zehozer. Oraindik herrietan bizitzeko adinean dauden 15, 16, 17, 18 urteko eta sorkuntzarako zaletasuna, debozioa, talentua ditu nahi duzuen moduan daukan gazte jendea batu beharko genukela hitzarekin lotura daukaten adierazpide guztiak landuko diren eskola, taller, halako batean. Kantagintza, literatura, antzerkia, ikusentzunezkoak. Herri guztietan ez bada, eskualde guztietan badago hori dinamizatu dezaken jendea. Eta noski, hau hobeto landu beharko litzateke, pedagogia ikuspegi batetik ere, baina bueno. Uste dut, holako leku batek gainera, aukera emango lukeela berehala, Euskal Herri mailako kakotxartean ipiniko dut, sortzaileak ere eskola horietara bizitak egin ditzaten haien lana ezagutzera emateko, euskaldunok ere ez du ezagutzen euskal kultura esan dalen, baina baita ere gazte horiek ispilu bat edukitzeko. Iruditzen zaita, adibidez topaguna moduko egitura bate gainera, bueno, ez dakit, hainbat herritako, eskualde herri eta barretako antzeko dinamikak koordinatu eta bultzatu ahalko lituzkela. Eta esango nuke nahiko epe laburrean gutxienez hor gozamenetik
zaletasun hori daukan gazte jendea elkartzea eta lanean ipintzea lortuko genukela. Eta epe ertainean hori igarriko litzatekela sorkuntzan, antolakuntzan ere bai apur bat, eta epe luzera konsumoa, zabalkundea eta nahi duzuen zera guztia sartu hor. Uste dut bertso eskole frogatzen dutela hori, eta arratsaldez miren artetxek horren parte bat iguruz uste dut gehien bat, baina bueno, zein godura eta berazen naiz lar luzatuko hemen. Baina arlo honetan ere sentitzen dut askotan egiten ditugula etxea teilatutik hasteko kontuak, ezta? Sariketak, izar gauak eta ez dakit zertzuk eta ez dut esango hori txartu dagoenik, azken batean, zer da Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia, ezta? Baina hori teilatua da. Eta etxea, deno dakigu, beti gora egin behar dela. Bueno, bigarrenera pasatuko naiz. Sorkuntza soziala dituko diot honi. Hau Durangoko zilarraztearen aurkezpeneko argazki bada. Bueno, zilarraztea azte tematiko bada, hainbat adierazpidetako, eta ez sorkuntza adierazpide bakarrik. Herri mugimendu elkarte biltzen dituena, batxilergoko eskolekin ere saretzen dena, eta urtero barkatu gai bat hartzen duena. Hau adibidez, 37ko bombardaketaren 50 edo ez dakit jasenbagarren urteurreneko aste tematikoaren argazki bat da. Kasu honetan adibidez, Durangon ere, beste herri askotan lez, badago memoria historikoa lantzen duen elkarte bat, Gerediaga elkartea ere badago, antzerki talde badago, plateruna dago, bertso eskola dago, kantaria daude, margointza gustatzen zaion eta moda amateurrean egiten duen jende dago. Bueno, hainbat ekintza egin ziren eta esan behar da, kasu batzuetan gehitxoago, beste batzuetan gutxitxoago, baina oso herri sustraitze, oso erantzun honeko astea izaten dela. Eta tartean egoten direla gainera, bueno, sintoma oso onak. Orain gogoratu naiz hau esaten ari nintzen bitartean, beste batean 80ko hamarkada landu genuela, eta Kriskitin dantza taldeko Andre batek, Kriskitin dantza taldeak landu zuen bereziki aste horretarako emankizun bat, kontatzen zigun bere semeak aldi beran egin zen batxilergoko ikasleentzako bideo lehiaketa bat, lehenengoz etxean, aste tematiko hori zela eta lehenengoz etxean berba egin zutela 80ko hamarkadaz. Ama semek, 80ko hamarkadako kontestu politikoa, sozialaz, irrati librez, drogaz eta ez da gizen bat konturi buruz, ez da? Hori entzun da bakarrik, nila emozionatu egiten nintzen, eta esan da emozionatzen nahi zergatik, bai, uste dudalako askotan, hainbat gairen edo hainbat auziren inguruan dabiltzan taldeek ere sortzaileok sartzen gaituztela jardunaldi batzuen ez dakizin bukaeratan edo manifa batean edo ez dakit nun erdik altzadorearekin. Eta beste puntan baita ere askotan sortzaileak ari garela oso geure gauzak lantzen eta hori guztiz libre da, nik bat natorren gotzonek esan duenarekin, sortzaileak nahi duena egin behar du. Nahi duenean eta nahi duenarekin, baina bueno, gero askotan, ikustera ere nahi duena joaten da. Eta, bueno, hor badagoela, herri mailan bereziki, tarte oso interesgarri bat alde guztientzat. Eta egiten denean, emaitza politak ematen dituena. Bueno, azkenen gora ingo salto, herrigintza ditu, destu jakin oso ondo zelan esan, baina orain moztu itxatxi bat egingo dut, eta Peru Magdalena herrikideari lapurtuko dio termino bat, ez da berak esaten du herritu atxerekin, ez da?
errituak iniko dugu atxerekin. Argazki hau, Durangoko zurraundiena da. Durangoko inauterietako personaia historiko batzuk. Bueno, Durangon erritu horiek ez daude bere onenean. Eta neuk ere, garai batean egia esan da, neukan horrein kezka hundirik, ez da, baina karo orain batek alabak ere baditu. Eta joaten da Olentzeroren etorrerara eta arima erortzen zaio. Ze gero erdi izkutuan ondoko kaletik pasatu behar du errege magoen kabalgata datorrenean bere argi da zarata eta karamelo eta txafueroekin, ez da. Eta, karo, pentsatu dezakegu bai, udalaren erantzunkizuna da. Bai, bada udalaren erantzunkizuna, baina joder gure ere bai, ez da. Durangon, badaude 3 edo 4, ez dakizen badantza talde badago, bertso eskola badaude, txistulari taldea badaude, soinu jora badaude, antzerki taldea badaude, badago ikastola badago ez dakit, badago berbaro, badago plateruena. Ezkarra kapaz denon artean, ganorazko Olentzeroren etorrera bat montatzeko, ez da. Tontokeri bat izan daiteke, baina ezke, karo, San Juan Suak ere, bat baino ez da egiten ja Durangon. Bateko lege kontuak, seguridadeak ez dakizertzuk eta eskerrak, herria auzokoek egiten dutenan, ez da, baina ere askoz indartsuagoa, parte hartzaileagoa, eta eraginkorragoa eta eragin kultural hizkuntzaren gaineko eta hori denak eduki beharko lituzkena izan beharko litzateke, ez da? Zenba denbora, no? Dexente zenba? Vale. Orduan, perfecto, zer. Bukaera erantzunaz. Vale, eta hau dena esan da, beraz, amaitzeko bideo bat ekarri dut. Ez dakit larrondo zergatik, baina bueno, sentitzen nuelako. Pentsatu bari, sentitu egiten nuen eta ekarri egin dut. Eta lehen justu eutxiko diogu liburu aipatu da. Oso liburu interesgarria, ez dut irakurri, baina interesgarria. Gomendatzen dizu, handaukat etxean irakurri. Eutxiko diogu kanta, entzungo dugu. Fermin Etxegoienek ipini zizkion euskerazko berbak, Itzigerren kanta bati, gari kantatzen du. Uste dut txiko diogu horregatik eta gaur ariaren gaiagatik eta bizi dugun kontestu soziala agertzen delako sentitzen nuen pertinentea zela. Eta baita ere, aparte bere zalea naizela, bueno, ikusten dudalako gari 30 urte eta gero, ez da? 30 urte otako bilakaera politiko, sozial, sorkuntzaren gorabera, espainolez ere kantatu, euskaraz hasi, polieportiboak bete, gaztetxeetan 8 lauen horren kantatzea kantatu. Karo, tipo hori gozatu egiten zaio. Gozatu egiten du kantatzen eta gozaraz egiten du. Eta bideo honetan dago, 30 lagunen aurrean, Zarauzko garoa liburu dendan, kantatzen eta ez dakit nire bintzat, animo altxatzen dit eta hor daukazue. Hau ez da dago. Ez, gehien bat, ez, bizigabe berak egiten zuelako oso ondo gainera. Ez, ingo du lehenengo inglesez, oso bezala. Parrasko, olako, shall overcome. Inglesez ere bai, We shall overcome.
We shall welcome someday. Deep in my heart, I don't believe we shall welcome someday. Biziko klase egin dugu, baina euskaraz zingo dugu oso ezagutzen, bale? Bai? Venga, bazen. Eutsiko diogu, berriro eutsiko diogu. Eutsiko diogu, bazen ba? Eutsiko diogu beti, bihotzean, hori da nik badaki, hori da txiko diogu, zer bez, txiko diogu, beti, eskerrik asko. Usik hartazan, barruan gaunden, erortzan, utzi gintxeztan, zeru hoietan, ez ginen bizi, eutsiko dio lurrati. Aberastasuna deitzu ziotan, zorretan bizitzeari. Ogieta arañen mirarian, ez dugu sinetsiko berriz. Berriro da, bazen bada. Eutsiko diogu, berriro, eutsiko diogu, eutsiko diogu, beti, bihotzean, nik badaki, eutsiko diogu, beti. Oain eskatzen zaigu, pobreak izatea, nahi azago elkari. Eskuak diruz, zikindu zituenak, ez ditzara doletan igarri. Gaurei berriak altxatuko dira, izan da itxasara atarpen. Joaren artean bizi poza bilatzen duen arentzat. Bazen bat, eutsiko diogu, oiek eta, eutsiko diogu, beti, eutsiko diogu, beti. Bihotzean, nik badaki, eutsiko diogu, beti,
gari ditxalo bat. Guazamez. Eskerrik asko. Oso ondo goia ez demoraz, oso ondo. Horrek aukera ematen duzku, 5 minutuko tartetxoa zabaltzeko, galderaren bat, komentario bat, baldin baduzue Igorrek esandakoan muertan, edo egin ingo du. Hartuko du, gero bazkariari kenduko dugu, lasai. Galderaren bat, komentarioen bat, edo tartetxo labur bat. 1, 2, 3, ez. Venga. Ahora, gero aukera izango du gero berai, Venga. Eta jarraituko bat, urrengo gonbidatua, Xabier Azkue, bai? Eta zagutu. Xabier Azkue Zumaiarra da, Baleike aldizkariaren sortzaileetako bat, eta Baleike kultura elkarteko lehendakaria. Egun, Zumaiako bertso eskolako kidea ere bada, gehien bat antolatzaile lanetan aritzen da bera. Itzultzaile ibilitakoa 1998tik aurrera Euskara Teknikari, Eluiarren 8 urtez eta Zumaiako Euskara Zerbitzuan 2016az geroztik. Zumaian bertan ikerlan batzuk egindakoa, Itanoaz bat eta herriko toponimiaz bestea. Euskal Kulturgintza transmisiorako ikastaroa egin zuen 2012-2013 ikasturtean eta amaierako proiektuaren emaitzetako batzuk aurkeztuko dizkigu gaur hemen, bai? Eta bere aurkezpenaren izena Euskura, Euskara eta Kultura Zumaian, bai? Ondo, zuek. Eskerrik asko, Manol. Nire papeloia tokatu zaite, holako bideo batekin amaitu eta gero neure hitzaldi ematea, baina saiatuko naiz. Igorrek esan dituen gauza batzuk poz eman dit, halako sintonia bat edo ikusi dolako, eta saiatuko naiz gauza berri batzuk edo eskaintzen, eta saiatuko naiz beste herri txikiago baten ikuspegia eta saltzen. Batez ere, Zumaiako kontua azalduko ditut, orain arte batez ere ikuspegi makroan eta egin dira komentarioak edo azalpenak, Igorrek ekarri du Durangoran, saiatuko naiz beste herri batera ekartzen Zumaiara. Bideo horik ez daukat, zoritxarrez, baina ekarri dizuet 20 diapositiba, 20 minutuan emateko eta ia lortzen duan denbora horretan sartzea. Zumaian ez daukagu plateruena bezalako kafe antzokirik, baina badauzkagu kulturgintzan eta euskaraz aritzen diren talde batzuk, eta dinamika ekimen interesgarri batzuk eta ikusten ditudanez, horiek aurkeztuko dizkizuet. Lan bat egin nuen iaz, Euskal Kulturgintzako transmisioko ikastaroekin lotuta, eta hango atal edo kulturei lotutako kontu batzuk aurkeztuko dizkizuet. Eta lehenbizik aipatu nahiko nukena da, badagoela azken urteetan eta joera bat edo ekimenak eta elkarlanean antolatzeko elkarrekin. Eta hori nahi biziko ikutik hartzen diren ebagun horiek euskararen arteko katekia egualtu denean, gure ondoan izan ziren bidea zabaltzen eta ondoen solariak, trikikulariak, abatzariak ere izan ziren, eta posterioraren egotearako elkarreneko kontura batzuk eta hori bultzatu beharko esan. Bigarren irudia saioa olgo artistak egitakoa da, Zumaian panel batean jarri dago eta 2005an egin zuen. Eta gustatzen zait, adierazten duelako herrian gizarte kapital nolakoa da. Askotan egiten ditugu, zerrendak egiten ditugu, eta kulturako eragileak eta kirolikoak eta zerrendak soiak dira. Baina hemen ikusten da, elkarrekin lotuta daude, baina osatzen dute garako aberastasun bat, eta hori hilako bakutzea geratu dela albo bat, eta kulturako taldeak dira, eta udarak egiteko du bestelako gune bat behar da, mahai bat edo batzorde bat egongo dira, eraikinak egongo dira, eta hor, agertzen dena lotura handiagoa daude, eta nik saiatu izan da, lan batean eta kulturako lotura horiek eta hobeto agertzen. Izan ere, taldeak eta lotuta behar bat egin ez, hor bat batzuk bestekin agertzen dut, harremanak daude, orduan, zaiatuko naiz kulturako aurkezten, baina ikusi nahiko nukena da ez dela kulturako taldeen eginkizuna bakarrik.
hemen azterketa egin genezake, irudi honen azterketa edo begirada bat taldei betaurreko mota batzukin, esate bateako jantzitzen baldin baitu betaurreko moreak, eta berdintasuna ikuspegitik talde horretan zer egiten den ondorio batzuk etareko ditu edo jatorrien iztasunaren betaurrekoekin. Eta ni saiatuko naiz euskararen eta kulturaren betaurrekoekin begiratzen talde horietan. Eta batez ere saiatuko naiz taldeetan zentratzen kultura aldetik sorte daukagulako Zumaian eskaintza oso ona daukagulako, udalabeak ekartzen dituelako antzeslan eta kontzertu eta gauza asko. Eta gainera egitarazu bat badagoelako taldeak eta gaineko proposamenak eta horrek egiteko. Esateateko egiteko eskolatik ezkaren urtean ekarretu Zumaiara, horreko batzuk kultura errobenez, museo tagia etxepadera edo proposamenak xala dokumentala. Orduan, hori izan bateko talde ikustegitik ikusten zer egin ezaken unibertsitateak honetan edo pertsoskolak euskal kultura bultzatzeko zer egin ezaken. Eta egin zuen musika talde bat, honetan egin bat dut ez da gaur nola biderainen artikulu hori Zumeako talde bat dut publikurik horretan dagoena izek izeneko bat bigarren disko aterako dute. Eta hauek egin zuten zerabetek bat egin ziren galiketen eskainak eta hango basartara terako dut. Hasieran noli izenatu denuen ikusten genuen zezu diretzen duela kuriosuka azkarretatu dela. Gure kanakak ikusten izan da inbereziko izan bat egitzea. Orduan izek atarek egin eta bari bat. Esaten dute baita lehen inglesezko beziko egiten zituztela eta horrelak eta bat normala zera bat eztabaida bat gogeta bat egin dute eta erabaki dute zentzua gehiago hartzen duela egin lanak euskaraz egiten badute. Horretxeak ekarren egin dute. Datu batzuk ere, jaso egin lan esate baterako Zumaian badago musika kolektibo bat eta 19 talde elkartzen dira. Laukak egiten dute euskaraz. 19 ziklo. Ez gertatzen dela horiek direla gehien mugitzen direnak eta horrako gauzak egiten dituztenak, diskoak atera mugitu, beste talde bat ere bada esate baterako, Big Bobby izenekoa, disko batera du, eta hementxe izan zen ahotzenean eta hori aurkezten. Eta horrek esate bateko zer egin du, bideoklipa egiten hasi ziren, eta azken egin dutena film labur bat, laburra edo, 24 minutukoa. Eta hori euskaraz egin dute. Orduan, talde hauetan eta erabakiak hartu behar ezaten dituzte. Sormean hartuko dagoenetan, behar dut zertzeko dugu, euskaraz abertuko dugu, inglesez, ezberniaz, bideo hori euskaraz egingo dugu, euskaraz egingo dugu, euskaraz egitea, eta zilo batean, zelan ezko zitik dugu. Hori ezin behar dugu, leherdeik bat duzue, sormean asko juntza, sortzuenak eta jartzen ditu erabakitzea, orduan, agarratzik dezira eman egiote puntu. Hemen argazkinetan eta agertzen direnak eta dira Zumaiako zinegotziak, amiru zinegotziak, eta danak kantuak Euskal Herri euskaraz abesten. Eta egarri zuen, horrelako hango musika mugimenduak eta lortu duena. Hango bandak eta hango musika eskolak eta horri inguruan mugitzen diren jendeak eta lortu duena da zinegotziak ere kantuan jartzea. Edo neska arraunlariak, edo beste taldetako kideak. Proposatu ditu halako elkarlan gauza berezi batzuk eta emaitza hori da, herriaren aurrean eta kantuan aritzea esate baterako. Eta orduan, azpimarratu nahiko nuke Zumaian ikusten dudan hori da, musiken inguruan badagoela elkarlan bat, badagoela joera bat gauzak elkarren egiteko, eta hori bultzatu gerakutzakela, beste taldeetan. Taldeetan sumatzen beste gauza bat da, erabakiak hartzen dituzte, erabakiak hartzen dituzte, eta badagoela hizkuntza lidergo bat. Hor, askotan gertatzen da taldeetan zuzendaritza edo norgartzen duen edo, aldaketak edo daitezke, etorri euskaz egin eta behar dira egingo dut ulertzeko. Eta talde batek komentatu ziren, arazo txikiak izan ditugu taldean, eta taldean euskaraz ulertzen bat izan dugu, eta haren iritziz denek hartzen dut egaztik berak eroke, eta ez dut egin.
Arekin batek egin zen guztiaz, eta azkenean erabaki duen berari zuzen hitz egiteko, eta aurre bat egiteko soilik erabiliko dela gaztelania. Askotan gertatu da kontua da, eta antzeko amak egin zuen eban, amaia zinkurik eta sumatzen zen talde askotan, eusketaz dauzak espenik bakaratu dioan eta itxulari eusketaz. Aizien lan egin funtzionamenduan barruan, erderaz, aizien hori sumatzen zen hor badago jarrera badago erabaki batzu, eta hori edikatu edo zilugako genuke. Akazte honetan berriz, erakusten dizuet, Zumaiako kulturgile batzuk. Eta inguru jarri ditut, eta bazuen bat emakumeak kontatzen dira, lanak aurratu bizkizuet, hilaberena dira emakumeak. Eta horrekin adierazten nahi duena da sare bat osatu behar baldin badugu doni, batez ere aztertu ditut, taldeak eta aztertu ditut, baina kulturgile norbanako hauek ere kontuan hartu beharko diela sare edo ekosistema horren barruan. Eta batez ere, hauek jarrera irekia baldin badute eta perz baldin badute elkarlanerako. Batzutan ematen du euskerarekin, euskal kulturarekin zerikusi hondik ez duela kuadro bat egiteak edo, baina izenburua jarri esaten zaio kuadro horri, katalogo ateratzen da, aurkezpenak egiten dituzte, hizkuntzarekin lotutako erabaki asko daude, eta baina hor gauza politiak egin daitezke. Esate baterako margolari batek egin zuen, Jo Maiaren bertsoak erabili zituen katalogoa egiteko. Horako gauza asko egin daitezke eta egiten dira, zorionez, Zumaian. Eta entxo bat edo egin nahi duan lanen bitartez eta kontatu gozteak zerikusia duela harmonioen irudiarekin ez da. Halako loturak, sariak, konexioak egiten nahi duen eta egin duen zen kulturarekin zerikusia zuten taldeak eta jarri moduko batean. Aldetik egin ginen eta erabatzen egin eta motibatzen ditu eta gauza sumatzen dira. Hau zen egin gara da, egiten edo besteari batzutan ere erraz egin datik. Mapa honetan eta kokatu nituen, 27-28 talde edo uste ziela, eta arteko harremanak eta irudikatu nituen koloren, marren eta tamainen bitartez. Hiru tamaina bereizi nituen, bai talde txiki hartan edo handia zen bereizteko, ia kide aktiboak edo han lanen aritzen ziren kideak elkartean ia 10-tik behera edo 10 eta 50 bitartean edo 50-tik gora ziren neurtuta. Koloren bitartez eta adierazi edo bereizi nahi izan ditut, ia euskeraz sortzen duten, ia sormenik ez dagoen, baina euskeraz ematen ote duten, pixkat sormena da adierazten duena. Gorria dira euskeraz sortzen dutenak, hizkuntza giltzarri dana, sormena horretan eta horia dira sormen pixkat badutena, baina eman egiten dutenak batez ere, berdeak dira sormenik izan gabe, emate erabakitzen dutenak edo beste batzuek ekartzen dituzte. Hor izango lieteke, horiek izango lieteke, behaiek abesbatza bat esate bateako, euskeraz abesten dute behaiek, eta berdearekin berriz abesbatza bat ekartzen dugu, edo ekartzen dutenak beste norbaiten lana ekartzen dutenak. Eta urdina bakarra da, euskerarekin, sormenarekin, zerikusirik ez daukana. Honek zer erakusten dugu, gorri batzuk badaudela, horia dela batez ere nagusi, eta badaudela hor beste kolore batzuk ere, berdearekin. Hau ez da euskararen aldeko jarrera duten edo euskaraz funtzionatzen duten adierazteko mapa bat baizik. Eta sormenari garrantzi eman da, non daude Jon Sarazuak esango lituzken berogailuak. Hau egiteko orduan eta izan da halako bultzatzaile bat, ez da, Jone galdetzen du Hiztun Polizen liburuak, non daude zirkuituak, ze harreman daude taldoien artean, non erreproduzitu edo bizortzen da euskeraz bizi izateko hori. Ariketatxo bat egiten saiatu naiz eta identifikatzen non da sorkuntza, ze harreman dago talde horien artean. Orduan,
gorriz agertzen diren hiruetatik bitan parte hartzen du lehen Manuelek esan du baleiken eta bertso eskolan, eta orduan hemendik aurrera talde horietan zer egiten den, zer egin beharko litzateken azaltzen saiatuko naiz. Kuriosidadez beste gorria da San Pedro Bezbatza, eta hor bertan ere badago euskeraz sortzeko eta ekimen bat edo badago, letrak eta beste batzunak eta aprobetxatu, baina berriak ere egin, konposatu, badago hor gauza berezi bat, eta hori da hirugarren taldea, San Pedro Bezbatza. Eta zuen ezkerraldean eta hor ikusten da, marra aldetik eta lehen ez dizuet esan, marra etenak izango liateke, noiz behinkako harremana adierazteko, sendoagoak edo jarraitu horiek dira, etengabeko harremana edo harreman estuagoa adierazteko. Orduan, ikusten da, ezkerralde horretan eta harreman handia dagoela, bai musika eskola, musika banda, txistulari, abesbatza, dantza talde, inguru horretan eta harreman asko daudela, eta badiala beste talde batzuk ere joera dutenak, beste elkarlanien eta gauzak egiteko. Hau beti ere kulturaren ikuspegitik ari naiz. Hor, ze faltako litzateke, udalak ze harreman daukan talde horiekin, edo kulturatik kanpoko taldeekin nola mugitzen diren talde hauek. Gauza batzuk ere, ikusten dizkiote hutsune batzuk, baina lagungarri izan daiteke, kolpe batean ikusteko, non daude berogailuak, non daude harremanak, zer egin daiteke hemen hori hobetzeko. Aipatu nahiko nuke, pixkat zaila izan dela, galdetzen nienik euskal kultura lantzen duzu, eta zer da euskal kultura eta loreak elkarrizketa baten aipatu zuen, batzutan turista japoniarren ikuspegia daukagula kulturari buruz, trikitila eta bertso eskola, eta bestek ez duela ikusten, eta talde batek esan zidan, euskal kultura ez dugu bereziki lantzen, erromeriak eta bertso saioa bai, baina bestelako gauza asko ere antolatzen ditugu hip-hop saioak adibidez. Orduan hor ikusten da, galdetzen nien, lantzen duzu euskal kultura edo ze jarrera daukazu, eta ikuspegi hori izan da, eta zaila da gainera bateratzea eta dano konforme jartzea kultura horri dagokionez. Azpimarratu nahiko nuke, berriz ere sorkuntzaren puntu hori, garrantzi eman didala sorkuntza horri lehen esan dakoa. Hor badalako erabaki batzuk eta hartu beharra da olako, eraiki beharra, prozesu bezala egin beharra da, ezta? Antion Lukuk eta askotan azpimarratzen dute, hor emanaldiak eta antzerkia, baina hor hizkuntza pisu handia du, entseguetan nola lantzen da hori. Hor badago talde bat, hor badago elkarlan bat, eta hor du pisu berezia hizkuntzak. Baleik aldizkariko beste argazki batzuk ekarrizkizuet, eta ametsek irabazi zuenean, bertzolei txapeleketat irabazi zuenean, eta Juanito Orronsoro jarri zion txapela, eta Juanito guretzako oso pertsona garrantzitsu izan da, Zumaian erreferente izan da, eta biak uztartzen ditu irudi honek, herri aldizkaria eta bertso eskola. Bertso eskolaren transmisioa eta gauza asko hitz egin netzak horri buruz, baina batez ere, baleiki aldizkariak eta nola landu ditun kontu hauek ere. Heldu zion, berehala heldu zion, eta hau abenduan izan zen, urtarrileko zenbakian erreportajea landu zuen, baina baita bideo bat ere, Juanitoren semeak eneko egindako bideo bat biekin egindakoa, elkarrizketak jakin izan du mugitzen eta eragiten, gauzak bultzatzen. Lehen esan dakoa gorriz irudikatzen duan baleike, eta bada berogailua, bada bozgorailua edo ahotsa ematen diena beste taldei, bada nolabait argia ematen duena. Nik berogailua bai, behar bada antortxa edo lastargi batekin irudikatu. Erreferente bada Zumaian beste taldentzako baleike kultura elkarteak. Funtzio berezi bat betetzen du eta indartu beharko luke funtzio hori gainera. Iaz hemen ebendik aritu zian Iban Arantzabal eta Julen Arixogaleiba komunikabideen egitekoaz euskara kontuetan, eta baleike betetzen ditu horiek tokikomeko partaide eta badu kezka hori, baina horrez gain azpimarratu nahiko nuke herrian kultura arloan eta ere ze bultzada ematen dituen eta zer egin daiteken olako taldeen bitartez. Bada esate bateako beste bertso eskolan irudi bat, eta hau ere baleike aldizkarian ez, webgunean agertu zen,
auzolana, oain arte komunitateataren ideitzaite hainbeste gustatzen Igorri bezala edo, baina azpimarratuko nuke behar bada beste hitz horrekin, ez da, auzolana. Eta Zumaiako auzo batean eukian edo, erakutsi digute zer dan nola egin daiteken auzolana, ez da, hitzutan dirua bildu, jaietan, rifak eta saldu, eta gabonetan eta bertso liburuxka banatu etxe guztietara. Aukera bat zegoen bertso eskola dirua jarri eta berdin egiteko, banatzeko edo, baina gazte horiek ikasi dute alegin bat egiteak eta zer da garren, rifa saldu. Karro bete zuten generoz eta rifa saldu, eta ordainetan gero etxe guztietara bidali zuten bertso liburuxka hau. Hortxe dago auzolana eta eredu izan beharko litzateke. Bertso eskola saiatu dela nik uste baita ere herrira jaisten edo herritarrei eta parte hartzen, lehen lehiaketak eta lehen aipatu ditu zeak Igorrek, saiatu da herri mailakoak eta taldeka egiten lehen bertso paper lehiaketa ziren, oain tabernetan jartzen dira bertsoak eta botatzeko kutxak eta erresagoa da parte hartzea. Eta bertso eskolak mapa horretan ikuste funtzio garrantzitsua betetzen duela txiskero izan daitekeela suak pisteko. Alegia, beste taldeetekin eta elkarrena bultzatzeko eta aukera handia dituela. Jarri maparen aurrean eta esan, zer egin nezake nik euskaltegiekin? Bueno, behar bada saio dietikoa, zer egin nezake zaharretxekoekin, behar bada ingo genuke alako emanaldi batzukan, herrietako, auzoetako jai batzordeekin, hori egin dezake bertso eskolak. Sarelan hori, herrian herriko ekimenetan eta parte hartu. Baleikekin duen beste gauza bat izan da, argitalpenak eta bultzatzea. Hor azkenengo biak eta jarri dizkizuet, duela 1 urteko Zumaiaz da bat, eta bestea berriz Gomezago edo Zumaiako olentze edo arrantzale moduko bat inguruan egin dituen liburuak. Batetik behiratu dio, historiari behiratu dio, eta bestetik aurrentzako eta produktu bat egin du, eta berreskuratzen saiatu da, olentzeroekin eta lehen egiten ziren kontu batzuk edo ritual batzuk eta saiatu da berreskuratzen. Haure bada herrigintza, garbi, ez da egite herritua da edo, baina herrigintza da olakoak ateatzea. Eta gainera, egin du herriko jendeen artean, herriko idazleak, herriko maketatzaile, diseinatzaileak, herriko bideo gileak egin zuen baten sarreratxo bat egin zuen, bertsolari bat egon zen aurkezpenean, tanen artean egindako produktu batzuk izan dira eta gehiago inberko liateke horrelakoak. Hau da, Claudio Picote, Zumaiako olagarro arrantzale ezaguna hiltzan, eta hau ekarri nahi dizuet erakusteko baita ere, hau ere kultura da nola harrapatzen da olagarroa, lehen garai bateko jura nolakoa ziren. Eta elkartearen artean eta izan daiteke, elkarrekin egiteko moduko lan bat izan daiteke, olako kontuak eta bildu eta jendeari ematea. Bada aukera hon bat, esate baterako, Wikipedia estiloko zerbait egitea, baina herriari lotutakoa. Ez herriari buruzko Wikipedian dagoen eta hori elikatzea. Ez. Elkarlanean egin dezagun, hor Zumaiari buruz dauden kontuak eta lehendik egin daudenak bildu ditzagun, auzolanean, bakoitza bere atala egin dezala, Zumaiako musika taldea, Zumaian egindako, bestela azkenengo urteetan egin dien kontu danak, aldizkarien agertu dien erreportajeak, eta sakabanatu eta pila bat informazio, eta erresalditzateke olako gauza bat antolatzea, gero elikatu behar da, baina pentsa horren ze joko emango luken, egiteko herriko kurrikuluma ikastetxetan lantzeko, edo egiteko halako trivial bat herriko alderei buruz, egiteko unitate didaktikoak, egiteko argitalpenak, lanak, eta sarean egiteak aukeren ematen du gainera eguneratzeko eta osatzeko etengabe. Orduan, hau izan daiteke gauza bat, herrietan egin daitekena, eta honek bultzatzen du herriko talde guztiak eta harremanetan jartzea. Kontatuko dizuet, Baleikek egin zuen, iaz egin zuen beste kontu bat, eta izan zen, 20. urte horren ospatzeko jaia. Eta jai horretan parte hartu zuten era askotako taldeak, eta izan zen, politia izan zen, lehen Igorrek eta esan duten hori, plaza kalean izan zalako. Etzen izan areto batean, izan zen kalean, hasi eguerditik eta gauerdiraino. Aur, gazte, heldu, gizon, emakume, danentzako izan zen. Da, hoiz izan zen politia, egon zalako, egun batez behintzat, giro pozgarri bat, bizipoza aipatu duzulen, men sumatu zen, halako zea bat, gogo bat, edo
beste toki batzuetan erakusketak egite dituzte, kultura arloan zer dago? Ez, hau izan zen, egun bateko erakustaldia izan zen. Zubaien daude talde guztiak eta parte hartu zuten, baleike egunean, eta holakoak egin beharko liateke. Egiten dira behar bada maila altuagoan topa eguna edo argia eguna, jai txiki oso politiak, baina herri bakutzekin beharko lituzke aldien behin horrelako jaiak. Horrek bultzatzen duelako, antolaketa eta eskatzen duelako, eta ahalegin bat eskatzen duelako elkarlan bat. Argazki bat erakutziko dizuet, jundan astean eta aurkeztuko nuena, hau ere baleike.eus izango da guain, eta atal bat badauka komunitate izena duena, kasualitatea hori ere, baina interesgarriena da herriko talde eta norbanakoak eta harremanetan jarriko dituela, eta gauza berriak sortzeko bidea emango duela. Argazki hau erakutsi nahi dizuet, gauza asko adierazten dituelako, hor ere bada berdintasun kontu bat ere, ikuspegi horretatik ere begiratu genezake lehen ezinezkotzat ematen jotzen genuen, emakumeak arraunian eta kontxa zehatzen jokatzen ibiltzea, ezta? Baina adierazten du, dano batea, aurrera egiteko borondate bat, oteizak eta zion bezala, ezta? Aurrera goaz, baina atzera begiratuta baita ere. Bada horrekin, herri identitatea lantzeko eta aukera bat elkarlanien da eta Zumaia hartasuna edo jarri dizuet. Arrotasuna edo igual herritar izateko arrotasun hori ez arrokeria. Eta ospakuntza bat, edo balako post bat izan daiteke duela 2 urte, esate batako ospatu genuen. Eta hori euskeraz bizi genuen batez ere. 84 eta 87 irabazi zuten baita ere gizonezkoek kontxakoa, baina orduan batez ere gaztelaniaz eta irakurtzen genuen eta ez zegoen euskerazko edabiderik ia, baina 2013an baleike goritana euskeraz eman du eta kantatu zuten gainea arraunlariek Zumaiako traineruak izena dute Jon Maiaren abesti bat, Brotxi eta Marimototzek kantatzen dutena. Orduan, bada aldaketa bat aurrera egiten ari gara. Eta azkeneko irudi bat erakutziko dizuet, famatu egin da iturri hau ez da ezagutzen dezuen, 8 apellidos baskozen azaltzen den iturria da. Baina batez ere, Igorrek atea bezala nik horrela irudikatu daiko nukelako kulturaren ekarpen hori, iturri bat bezala, San Juan iturri izena du. Eta nik horrela irudikatuko nuke iturri hori. Hau da, kanpoa gauzak eskintzen ditugu kontzertuak, edo eskintzen ditugu bertsoak, liburuak edo, eta barruan daude, udala badaude beste esparru batzutako elkarteak, badaude kultura alorreko elkarteak, badaude sortzaileak, kulturgileak, eta toki batiak kokatzen dira. Orduan, hemen ez dago gezirik edo, baina badago, gogoeta bat egin beharra hori nola antolatu behar dugu. Igorrek esan dituen kontu horiek hemen txin beharko dituzke. Zer ingo dugu, nola ingo dugu elkarrekin. Barruko odi horiek eta antolatu beharra dauzkagu, ondo ur horrek izan deztan gutxieneko kalidade bat edo ur fresko izan dadin, eateko modukoa izan dadin. Zera berezi da, iturri berezia da, eta hortxe zu egiten da, San Juan zu egiten da. Zumaian gauza berezi egiten dira, berreskuratzeko ekieguna esate bateako egiten nahi dira. Eta Jumaianen bertso zati bat, zuek zarete gure hizkuntzak duen San Juan iturria, azkazarra badauka ere, beti dator ur berria. Hori da, aurrekoari tradizioari bai, bihatu behar zaio, baina gauza berriak egin genitzake. Eta izenburuan eta behar bada batzu sumatuko zenuten euskera eta kultura uztartzen saiatu nez ni, hurbilez, eta batera ikusten ditu nik horregatik erabili dut euskura izena, euskara eta kultura, baina gauza kuriosua izen horrek barruan dauzka biak, sua eta ura. Eta Jon Sarasuak amaren sua da aipatu izan du, halako euskara egin lotuta eta pixkat aitaren etxearen ondoan zaindu beharrekoa nik. Gehituko nioke ura ere zaindu behar dela edo bultzatu behar dela, ez da zerbait izatea, fluxu bat bultzatzea, geure egokitzeko gaitasuna izatea geuk ere ur horrekin batea ontziaren arabera, eta bultzatzea, hori, halako mugimendu bat bultzatzea danon artean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. Eta hurrengo gonbidatua nik neuk ez dut ezagutzen. Baina
baina Kepa Urbieta du izena, bai? Eta Kepa Urbietak Azpeitiko kultur maila aurkeztuko digu. Kepa Urbieta Azpeitiko kultur mailaren teknikaria izan da urtietan, eguno, Kepa? Hainbat urtez, eta gaur egun San Agustin kulturgunearen koordinazio eta programazio arduraduna da. Ondo esan dut, Kepa? Bai, bueno, bestela. Aizu, neuke zera, lerrotxo bat hartu dute segun egunetik bitu. Azpeitien kolore politikoak kolore eta aldaketak politikoak aldaketa, herriarentzat eta herriaren eskutik kultur politika bere gaina egin ahal izateko bidea zabaldu dute. Kultur politika ulertzeko eta praktikan jartzeko eredu berri bat da. Egia esan hau Lorea Agirre kazetariak indako elkarrizketa baten 2011 urtean, bai? Hortik hartu dunik. Ondo, kultur maila Azpeitiko 24 kultur taldeek, 4 udal taldeek, 11 alderdiak, udaleko eta 11 teknikariek eta norbanako batzuek osatzen dute 2011ko aipua daube bai, Oinkepak argituko digu hau. Ondo? Bueno, egunon, eta eskerrik asko lehen da bizi hemen parte hartzeko gonbita egiteagatik. Bai, labur eta kokatzeko zer da Azpeitiko kultur maila eta nor gara gu aurkeztuko dizuet. Kultur mailaren osaera gaur egun ez dira 24 talde, 22 bi desagertu ziren. Herrian dauden talde guztiak ordezkatzen dira kultur mailan. 400 bazkide norbanako daude baita ere. Udal taldeen ordezkariak parte hartzen dute baita ere, eta udaleko kultur teknikariak eta kultur mailak berak duen teknikariak osatzen dute. Herrian dauden bi azpiegitura nagusiak kudeatzen ditugu gaur egun. San Agustin kulturgunea eta Soreazu antzokia, eta kooperatiba bat dugu horretarako. Eta, bueno, gaur egun ditugun lan hildo nagusienak sorkuntza eta transmisioa dira. Eta orain azalduko dizuet zergatia eta guzti. Nondik gatoz eta zer azalduko dugu. Bueno, uztarria dago gure sorburuan, kultur mailaren sorreraren atzean. Eta antolatzaileek hala eskatuta uztarriatik Azpeitiko kultur mahaira lotura edo urrats hori nola eta zergatik egin genuen azalduko dizuet. Gaur egungo antolaketaren berri ere emango dizuet, eta horretarako ezinbestean Azpeitiko herriari errepaso bat eman beharko diot, eta horretarako 1998 egingo dut jauzi. Uztarria sortzen den urtera. Saiatuko naiz laburra izaten, eta zerbait ulertu gabe edo geratzen bada, aurrerako nahi baduzue harremanetan jarri gaitezke lasai. 1998an lagun talde bat biltzen den urtean, diagnostiko bat edo diagnosia bat egiten hasi ziren, eta handikan diagnosio hortatik atera zen laburpena, gutxi gorabehera izan zen Azpeitia kultur proiekturik gabeko herri bat zela. Azpeitiaren egoera minimoaren azpitik zegoela, bai euskara atalean, bai kultura atalean, bai komunikazio arloan, eta baita ere bilgune edo harremanen arloan ere. Euskaran ez zegoen ez normalizazio planik, udal teknikaririk ere ez, patronaturik ere ez zegoen ezer. Kulturan beste horren beste.
Ez genekan kulturetxerik, ez azpiegiturarik, taldeen arteko harremana etzen horren fluidoa esango dugu. Komunikazioan ez zegoen ezer, ez zegoen herri komunikaziorik, ez euskeraz argitaratzen zen ezer, ez aldizkari, ez ezer. Eta bilguneak esan bezala, ez zegoen ez bilgunerik eta ez da ere bilgune horretan parte hartu lezaketen talde eta udaletxearen arteko harremanik ere. Hori dela eta euskeraren inguruan eta kultur taldeetan zebilen jendea bildu egin zen, eta Uztarria kultur koordinakundea sortzeko erabakia hartu zuten. 1998ko martxoan. Ni orduan gazte xamarra nintzen, orain ere bai, orduan gehiago. Ni ez nengoen sorrerako lantalde horretan, baina gogoratzen dut orfesta bat izan zela, non ospatu zen eta ere bai. Eta bertso saio bat egon zen, eta bertso saio horretan kantatzen zen Uztarria da talde berria, sortzeko asmoz kultura eta herria. Eta hori errepikatzen zen behin eta berriz. Eta azkenengo esaldi horrek, nik uste dut laburbiltzen duela Uztarriak egin duen, Uztarria kultur koordinakundeak egin zuen lana azpeitian. Alegia, nortasunik gabeko herri bat izatetik, oso euskalduna, baina esango nuke ez euskal zalea, baizik eta hor jaio ginelako ginen euskaldun, eta lortu genuen jauzi bat egin, eta pixka bat identitatea sortu, eta programa berriak egin, proiektu berriak egin, eta herri izaera bat lantzea. Uztarria kultur koordinakundeak 3 arlo antolatu zituen, euskara, komunikazioa eta kultura. Eta ildo horietarako proiektu batzuk ezarri zituen, ez? Euskaran normalizaziorako plangintzak ziren jopuntu, kulturan kultura azpiegiturak lortzea eta balioan hitzak izatea, komunikazioan euskarazko komunikabideak sortzea, orduan erdarazko eta Gipuzkoan gehien irakurtzen den erdarazko komunikabidea zegoen erabat erroturik, gaur egun ere akaso bai, baina orduan erabat. Eta gero bilgune horietan parte hartze zabalaren aldeko aldarria egin zuen Uztarriak kultur koordinakundeak hasieratik. Taldeen beharra eta protagonismoa nabarmentzen zuen, parte hartzea erabakietan eta udalarekin elkarlanean jardutea. 10 urtez iraun zuen Uztarria kultur koordinakundeak egitura horretan, ibilbide oparoa, pertsonalki nire ustez, eta uste dut herriaren izenean ere esango nukeela hori. Eta Uztarria kultur koordinakundea desagertu egin zen 2008an, 10 urteren ondoren. Desagertu egin zen kultur edo komunikabide huts izatera pasatzeko. Gaur egun Uztarria komunikazio taldea da lehen Uztarria kultur koordinakundea zen da. 10 urte horietan, Uztarriak erabaki hori hartzen du, guztiaren erabaki hartzen du, bestea beste arrazoi hauengatik. Euskara, kultura eta komunikazioak beste antolaketa bat izateko herrian. Arloak independenteak izateko eta egitura propioa izateko. Uztarria kultur koordinakundeak gaurko egiturari bukaera ematea erabakitzen du eta soilik komunikabidearekin segitzea. Komunikazio talde izatea lehenesten du eta herri aldizkariarekin jarraitzen du,
uztarria.com webgunearekin jarraitzen du, Urola Kostako hitza indartzeari edo Urola Kostako hitzaren barnean lantzen jarraitzea eragitzen du, eta bestelako arloak bere kasa lan egiteko atea zabaltzen diez. Zergatik hartzen du Uztarria Kultur Koordinakundeak erabaki hori. Ni sorreran ez nengoen, baina gero izan nintzen Kultur Koordinakundeko kide, komunikazio atalean, batez ere. Eta, horre hartzen den erabakia, edo egiten den balorazio 10 urte horien ondoren da, Euskara arloan badagoela jadanik normalizazio plana, batez bi, bat udalaren euskara bizi berritzeko plan nagusia, eta bestea kontseilua eta uztarriaren bai euskarari. Oinarrizko baliabide batzuk badaudela, udal euskara patronatua sortu zelako 10 urteko tarte hortan, kontseilua eta uztarria euskararekin elkarlanean ari dela, eta kontzientziaziorako pausoak ere eman dilera herrian. Euskal Herrian euskara sortzen da, AEKak egoitza bat du euskara irakasteko, beraz, 10 urte horietan pauso asko ematen direla uste du uztarriak, uste zuen, eta horregatik amaitutzat ematen du bere zeregina euskara arloan. Kulturan, Zoreazu kulturgunea egiten ari ziren, udala, eraikitzen ari zen, batez ere ekitaldi handientzako, San Agustin kulturgunea bukatzen ari zen udala ere, hau formatu txikiko ekitalditako, eta kultur agenda bat bazegoen. Uztarria Kultur Koordinakundea bera kulturaldia antolatzen zuen urtero. Komunikazioan herri aldizkaria zegoen, esan da bezala, herri weba, eskualdeko egunkari bat, 3 euskaraz, komunikazioa eta literatur o kulturarekin lotuta literatura aldizkari bat ere hortik ibili zen urte batzuetan bueltaka. Eta bilguneak berriz, euskara aholku batzorde bat sortu zen, 10 urte horietan, eta jadanik kultur mahaiko lehen pauso batzuk emanda zeuden. Beraz, Uztarria Kultur Koordinakundearen erabakia izan zen, eginda, urratsa asko eman dira, gu komunikazio talde bihurtuko gara, eta gero arlo bakoitzak egin dezala aurrera. Ikusi, edo azaltzen saiatu nahi zen bezala, Uztarria Kultur Koordinakundea koordinakunde erabakigarri bat izan zen Azpeitian, eta baita ere, orain azalduko dizuet zer den Azpeitiko kultur maila, baina Azpeitiko kultur mailaren zutabe nagusiak kultur koordinakundetik hartutakoak dira, beraz, ura espazen egon, Azpeitiko kultur mailik ere etzen egongo gaur egun. Eta, Azpeitiko kultur mailaren sorrera 2006an hasten da, Uztarria Kultur Koordinakundea desartu baino 2 urte lehenago, eta lehenengo bilera hori udalak deitu zuen, batez ere, eta nire ustez, Uztarria Kultur Koordinakunde horrek bilgune hori emandako indarragatik, eta han bildu ginen kultur talde guztiok, eta norbanako zale batzuk ere bai, eta horra hasi ginen herrian kultur ikuspegi, herritik begiratuta, herriarentzako begiratuta kultur politika orokorrak eztabaidatzeko eta onartzeko mahai bat sortu nahian. 2007an kultur mahai horretatik talde eragile bat sortu genuen, sarriago edo etenik izan ez izan bilera horrek eta sarriago gainean lanean jarduteko. Baina esango dut, era bat, eta gaur egungo funtzionamentan,
2009an hasieran hasten dela, 2008 amaieran, ja erabakitzen denean kultur mailak zer hildo jarraitu behar dituen aurrera begira. Eta 2009ko plan estrategiko horretan onartzen diren hildo nagusiak izan ziren egutegi orekatu baten beharra, zeren eta dagoeneko herri mugimendua nahiko indartua zegoen, kultur taldeak dinamika desenterekin, baina ikusten zen elkar zapaltzen edo bakoitza bere aldetik zijoala, orduan beharra ikusten zen hori pixka bat eman komunean jarri eta elkarrekin lankidetzan edo hasi behar zela. Kultur edabide baten beharra ikusi zen garai hartan, eta gero esan dut Sorea Zuantzokia zegoen alde batetik eta bestetik San Agustin. Kultur mailak San Agustin kulturgunea hartu zuen abiapuntu edo jo zuen bere proiektu kutxuntzat, batez ere formengatik eta ikusi uste zuelako San Agustin kulturgena gehiago egokitzen zela Azpeitia bezalako herri batentzat, ez? Bestea nahiko proiektu faraonikoa zen, nahiko proiektu handia. Eta orduan San Agustin edo kultur mailak eragitzen du San Agustin dela berak behar duen azpiegitura nagusi hori. Eta helburu horiek lortzeko lan asko egongo zela aurreikusita, elkarte bat sortu zuen kultur mailak langile bat hartu ahal izateko egun erdiz. Kultur mailaren egitura gaur egun ere horrela da. Urtean kultur mailan esan da bezala 22 talde, norbanakoak, udal ordezkariak daude, eta urtean 3 batzar egiten ditugu, non hori guztiek biltzen garen, baina horren azpiti dago talde eragilea 2 astean behin biltzen garena, pixka bat kultur mailako batzar horietan edo kultur mailako batzar horietan erabakitzen diren jarraitu beharreko hildo horiei pixka bat jarraipena egiten diona, eta horren azpitik dago talde txikia, deitzen dieguna, egunerokotasun batean gai hauen gainean lanean gabiltzanak, ez? Eta batez ere garrantzi handia ematen diogu barne komunikazioari. Egiten den guztia idatzi egiten da, eta gero taldei bidaltzen zaie, edo Azpeitiko kultur mailako partaide guztiei bidaltzen zaie zer egiten ari garen, edo nola egiten ari garen azaltzeko. Eta gero dago bazkideen elkarte hori, urtean behin biltzen dena, eta hor daude kultur taldeak eta gero 200 bazkide norbanako horiek gaur egun. Urtean batzar bat egiten da, eta hori ere barne buletin bat bidaltzen diegu jakiteko zertan kultur maila zertan ari eta ze proiektu dituen ikusteko. Pixka bat 2008tik gaur egunera arte egin ditugun gauzen eskematxo bada hau. San Agustin hartu, ez dizuet banan azalduko, baina ez da San Agustin kulturgunea ezagutzen duzuen, hori izango dut dela igual akaso kultur mailaren proiektu nagusiena eta lan gehiena eman diguna ere bai. Horrez gain, hasieran lapikue.net kultur webgune bat sortu genuen, gero ikusi genuen uztarria.com hor egonda egokiago zela biak bat egin eta batez ere gu uztarrian sartu eta indarrak aprobetxatzea. Orduan lapikue.net kendu egin genuen. Baina hortik, egin dituen beste kontu batzuk izan dira, horrezko bazkidetza, herriko kultur pertsonai jakin batzuei aipamen berezi bat egiteko, sozien arteko txapelketa herri egitura indartzeko, kultur bonoa atera dugu kulturaren kontsumoa sustatzeko,
eta horrelako gauzak, eta iaztik Zoreazu antzokiaren, San Agustin kulturgunaren kudeaketara aurkeztu ginen, 2011an eta lortu genuen, orduan 2011tik San Agustin kulturgunea kudeatzen du herriko kulturmaiak, eta iaztik, iaz berdina egin zuten Zoreazu antzokiarekin, lehiaketa publikora atera zuten eta aurkeztea erabaki zuen kulturmaiak, eta ura ere lortu genuen, eta orduan iazko urritik, herriko bi kulturgune nagusiak kudeatzen ditugu. Hemen argazki batzuk ikusteko zer den, baina kulturbona eskuko agenda bat ateratzen dugu, eta bazkide guztiei bidaltzen diegu hilero zer egongo den herrian kulturaz, kultur ekintzetan ari naiz, jakinarazteko. San Agustin da argazki bat, bestea Zoreazu. Hau da, San Agustin kulturgunea gure proiektu nagusia, azken urteetan buruko minak eman dizkigun proiektua, eta hala ere, hori pasata, gaur egun eta sorreran esan dut 3 arlo genituela buruan, eta horrekin abiatu zela Azpeitiko kulturmaia, baina iaztik barne gogoeta bat egin ondoren, aurrera begirako beste lanildo batzuk ezarri genituen, eta lanildo horiek dira sorkuntza, transmisioa, gero San Agustin kulturguneak gehi Zoreazu, egutegi orekatua eta udal kultur aurrekontuak batez ere. Uste dugulako batez ere sorkuntza eta transmisioan, uste dugulako aurrera begirako gabezia eta indarguneak hortxe biltzen direla, eta hemen lehen aipatu da transmisioaren garrantziaz eta gabezia goitik, baina pixkat arduratuta bagaude, herrian 22 kultur talde daude, baina lehen esan du Igorrek esan du ez, 60 urtekoei begira baino, 20 urtekoei begira jarri behar dugula, eta guk egiten dugun hausnarketa da 20 urtekoei begira jartzen garela eta ez ditugula ikusten. Eta batez ere taldeetan antzematen dela jende gazte horren beharrez. Orduan transmisioa da gure hemendik aurrera landu beharreko ildo nagusietako bat, horretan ari gara, ikusiko dugu nola, baina aurrera begira lanildo hauek izango ditu edo ditugu Azpeitiko kulturmaian. Eta bukatzeko kulturmaia labur biltzen duen eta akaso kulturmaiak sinesten duen bi esalditxo. Eta parte bakoitzak egindako lanari esker, Azpeitia asko aldatu da, gauza bestera atera egiten ditugu, dena ez dago udalaren esku, eta hori nire ustez garrantzitsua da. Eta indarrak artikulazioan daude, eta artikulazioa lortzen bada, eragina handiagoa izaten da, bai herrira begira, bai udaletxera begira, eta bai barrura begira ere. Eta bueno, eskerrik asko eta. Bueno, eta goizeko azkena dugu bai, eta goizeko azkena programa ikusi duzuenez, Gernikako Astra kulturako fabrika soziala Gernikan proiektu hori aurkeztuko digute Andrea Japek eta Ariane Entzuntzak, bai? Ongi etorriak eta eskerrik asko. Bai. Bueno, neuk sarreratxua, bai. Sarritan norber buruari ipinitako mugak dire gainditzeko zailenak. 2015ko abenduaren 24an, goizeko 5etan, espekulazio interesei aurre eginez eta aurreikuspen guztiak gaindituz, Astrara sartu ziren gazteek ondo dakite hori.
Ordura arte Astraren inguruan udalari egindako eskarietan, gaztetxea eta musikarientzako entzegu lokalen falta eta kultur taldentzako azpigitura arazoak konpontzeko eskatzen zitzaion Astra, beti jasotzen zuten erantzun berdina. Pribatu da, ez da erreginik. Bueno, omen zegoen. Bai, entzuten da? Bai. Bueno, Astrak luze berbaitzeko puntu asko dekoz, izen berak azaldu da moduen, prozesu luzie izen da Astra lortzie eta gaur eguneko egoerara heltzia. Zelan sortuan Astra, zebi herri zenetik sortuan, udalagaz ondako harremanak eta horredan ari buruz aldain berba, baina, bueno, gure badozuen gero galderatan galdetu horretarako tarte bat itxiko gu. Geur, hemen egotien arrazoie euskal gintzie eta kultur gintzie direnez, horretara zentreko gara eta Astra zer dan, eta egunerokotasunien zelan funtzionetan daben azalduko dugu. Astra esan dugun moduen herri mugimendu potente baten ondorizoa da, herrizentzako lortu daben espazio bat, eta horregaitzik tresna konpartidu bat da, eta inguruen dekon komunitatiek autogestionetan daben espazioa da. Izaera irekizedeko eta edonok antolatu leike jarduera bat Astran, edo bertako eraikinetan eta kudeaketan parte hartu. Are gehiago esango gu, jentien parte hartze barik Astra moduko leku batek ezin da dela funtzione, Astran bisotza herritar mugimendu dalako. Norbanakoa, gaztiek, sortzaileek, kultur eragileek, gizarte eragileek, euren danan auzolanagaz bakarrik egin leike Astra posible. Astra eremu malgu bat bada, dibertsoa, esperimentazioa emana, eitzeko modu desberdinek sustatzen da bezena, antolatzeko, pentsatzeko eta sortzeko bide barrizek batu nahi da bezena. Astra danon artien kudeatzen da, eta eitzeko modu desberdinek dauz. Eta orduen Astrak elkarlanagaz eta norbanako eta eragileen autonomize sustatu gure eus. Argitzi bida Astra proiektu hori parte hartze etengabekoa eta irekize dela, eta erabakigunietan edonok parte hartu aldabela eta edonoiz. Ez dauela sarratute momentu baten bez edonori. Eta Astra beltzen diren proposamen danak dire oso garrantzitsuek, baina Astra koordinadoriek arreta berezize jartzen dutzie pertsona eta eragileen arteko elkarrekintzie edo elkarlana sustatzen da bien ekimenari, hori dalako Astran oinarrizetako bat. Eta bebai Astran filosofizegaz bat datozen ekimenari bebai. Txikize handizen parien jartzen du Astrak, interes sozial kritiko edo artistikoa gaitik sortutakoa lehenesten deu, merkatuen interesen arabera sortunikoan aurrien. Sorkuntza lan zuzena ekoizpen industrialan aurrien bultzatzen deu, eta sumetasunen kulturi ezaintzen deu, diru aurrekontu handizen kulturien aurrien. Orduen, Astran oinarrizek dire parte hartzaile izetie, autoantolatu eta autogestionatu izetie, sortzaile, euskaldune, feministie, kulturartekoa izetie, eta klaro, kulturartekoa izetiek pentseu arazi aldeu, euskeriek igual hor zailtasunek deko zela, baina normalien ez da goten horrelako arazorik, ze bierdanien itzulpen simultaneoa eskaintzen du voluntarioki bertan parte hartzen da baten batek. Belaunaldi artekoa da Astra, adin desberdinetako pertsonak batzen dire bertan, eta diru irabazi asmo bako espazizo bat da. Orduen, bultzatzen dire lukre gure estiren pertsonak eta interes propisoa dekien ekintzak eta ez dekien lekurik Astran. Eta bueno, horretarako hori azaltzen da bizo bat ikusiko dugu. Topatu infoken dako bideo bada, hartu dugu ze oso ondo labur biltzen dugu.
Entzuten bada, hemen di bakarrik entzuten da. Ez da entzuten, ez da? Konexioa igual esteko... Gure ideia da, esan zuete gaztan ideia da, pertsona bakoitzak, Astra, beran ikustegitik ikusti ez, beran irakurketi egitzie eta beran moduen erabiltzuta eta beran definizioan moduen, hasta ikusteko modu guzti horrek leku edukitzie. Horako proiektu batek behar duena da, ente ezberdinek, eitzeko era ezberdinekaz, ikuspuntu ezberdinekaz, eta hori sozialanik komunien lan eitzeko kapazizetie. Horretarako importantia die sariek sortziek, eta igual izan cosa importantia. Astra que está funcionando, la gente que es toda parte hartzen proiektu honek está funcionando. Astra proiektu azken baten da, gaztetxien behar izena da, kulturtaldientzako espazioan behar izena da, behar izan ezberdin horrek, zuzelan batzen dire, konfederal sartzen dire, eta hori sortzen da Astra Bueno, Astrak dekozen azpiegiturak Astra proiektuen filosofize gazeitzen dabe bat, eta baliabide konpartiduek dire, elkarrekintzie sustatzen dabien espazizoak, kultura eta gizarte mugimenduentzako baliabideek eskaintzen dabezenak eta sostengarrizek, ez? Astrako espazizo moldagarrize da eta aldakorra, eta honek albidetzen deu egun berien espazizo desberdinetan ekimen diferentiek eskaintzie, edo momentuen dauzen jardueran arabera espazizoak egokitzutie. Egun batez kontzertu bat antolatu dan lekuen, hurrengo baten umientzako leku bat egotie, edo jardunaldizetarako bilgune bat izetia adibidez. Eta malgutasun horrek, jendartien dauzen aldaketeri erantzuteko gaitasun edeko, eta hori, eta bueno, Astrako espazizo gehizenak irekizek dire eta multifuntzionalak, eta horregaitzik espazizoak ez dauz mugatute horman bidez. Erabilera baterako edo besterako mobidu aldiren horma mugikorran bidez dauz definidute. Eta, bueno, bizo bat euki dugu, baina pentsetan do denporaz apurua justo gadizela eta aurrera ingo dugu funtzionalitatea buruz berrata. Bueno, zuten da, bai? Bai. Bueno, 9 urte hauetan, Astra okupatu zanetik ja 9 urte pasatu dira, ez? Eta, bueno, 4 parte hartze prozesu martxan jarri ditugu, apur bat parte hartze prozesu horien bidez gara garena, ez? Bueno, horretan bai norbanakoak, zein kultura eragileak, zein, bueno, gure banak, azkenien parte hartzen man. Eta, bueno, lehenengo 0 kilometroan erabaki izan Astra zer da, zer nahi dugu izan, ze behar izan dekogun, ez? Eta horre erabaki izan, apur bat gure oinarriz, ez? Hor, euskalduna, feminista, horrek guztizek, ez? Eta gure funtzionatzeko eraketa erabaki ziren, ez?
lehenengo kilometroan ja espazioan zentre ginen, dapur bat danon artean erabaki gendun zelan behar izan hori erantzuteko eta filosofi hori kontutan hartuta zelan antolatu espazioa, bai. Gero, bigarren kilometroan kudeaketan zentra ginen, ja hor jakin gendun Astra berrera ikitzeko aukera zegoela, eta orduan pentsa gendun ja kudeaketan zentra ginela, da ikusi egunerokotasunien zelan funtzioneko gendun, ez? Eta azkena orain txamaitu dugu, 3. kilometroa, eta izan da gehiago proiektuaren iraunkortasunari begira, ez? Bale. Heldu gara hon arte, baina zelan egingo dugu proiektu honek denboran irautea, ez? Eta apur bat horretan egon gara, ontxe ondala zebezile bete amaitu da, ez? Orduan, hortxe erabaki da apur bat garena, ez? Eta hor, erabakiguneak zeintzuk izango ziren, argi dago asamblada hor, dala erabakigune importanteena, asamblada gutxi gora bera 2 hilerik behin batzen da, eta apur bat hor, donok deko lekua saiatzen gara, eragileak eta herrian dausen talde desberdinetako partaidiek egotie ez, baina, danotzako zabali dagoen leku da. Gero, lantaldeak daude, lantalde desberdinak, finkoak dira, egitaraua, diruzaintza, komunikazioa, baina gero, momentuz momentuan lantalde desberdinak sortu aldira, ez, igual hortua jarri zanean, hortuko lantaldea sortu zen, hor behar izanen arabera. Eta gero, Astra batzordea dago, Astra batzordea da, Astra eta udalaren arteko komunikazioa ziurtatzeko gunea, hor adibidez landu zen hitzarmena da Astra koordinadora eta udalaren artean sinatu zen agiri hori, nun udalak herri mugimenduari Astra koordinadorari ematen zion erabilpenaren, egiten zion lagapena, ez? Orduan, hor tresna desberdinak sortu ditugu, ezke gauz asko dira, orduan laburtuko dugu eta gero galderari badagoen, bota, Astra gida prestatzen gabiltza, wiki baten bidez, interneten dago, gure da bena nahi badu zerbait aportatu edo irakurtzeko. Astra gida hori da nolabait, erabilpen gida bat, Astra erabili nahi duen guztientzako jakiteko apurbet zelan funtzionatzen dugun, ez? Da, zeu zer antolatu nahi izan ez gero, nora jun behar dan, ze baldintza askatzen diren, apurbet hori dana oso ondo zehazten duen zerbait, ez? Edo saiatzen ari, bentsat, nahiko osatua izatea, ez? Eta gero, balantzeak ere, urteko balantze bat kaleratu dugu 2013koa sarean dago, nahi baldin baduzu ikusi, eta oraingoa, oraindik ez dugu amaitu 2014koa, eta hor apur bat, egin genuen balantze ekonomiko bat, gitarauko balantze bat, eta komunikazioko balantze bat. Apur bat, jendeak ikusteko egiten den lan guzti hori, ez, edo ze mataldek erabiltzen duten Astra, ze motatako ekintzak antolatzen diren, diru aldetik ere transparentzia goteko, nondik sartzen den dirua, zenbat diru sartzen den, nun gastatzen den, ez, guzti hori eskura ukitzeko jendeak, ez. Orduan, horrek dira, sortzen gabizen erraminta batzu, tresna batzu, apur bat komunikazio hori hobetzeko, ez. Gero, erabaki izan parte hartze prozesu horietan langile bi egon beharko zutela, nahi bagenuen benetan ziurtatu Astra zabalik egongo zala, ze, klaro, borondatezko lana da, Astra funtzionatzen badu da jende asko dagoelako lanean, baina argi geneukan egunero zabalik egoteak beharrezko egiten zuela norbait egotea hor, ez? Orduan, bi pertsona daude jornader dira, bat da bitartekaria, dala apur bat Astra koordinadora eta Astra erabili nahi dutenen arteko komunikazio hori bideratzen duena, eta gero gongo litzateke barra arduraduna, bai? Orduan, horretarako ere prozesu bat zabaldu zen herrian, kartelak, hainbat gauza egin ziren, pertsona horiek aukeratzeko, ez? Aukeraketa ere zabala izan zen, edo nor parte hartu izan zuen pertsona horiek aukeratzeko orduan, eta Eta gero, finantziak eta apurbak gauza praktikoak, ze azkenean jendeak hori galdetzen du, ez? Finantziak eta gehien bat, udalak ordaintzen du argia, ura, igogailua eta berogailua, eta Astrak egiten duena da, bertan bideratzen diren jarduera guztiak beharrezko dituen material horien finantziazioa lortu, ez? Iturri nagusiena barra da, baina, hor urtean rifa bat egiten da, material salmenta eta bar. Esan behar dugu ere,
igez, 2013ko balantzean adibidez, udala jarritako diru hori 14% izan zala, ez? Orduan, bueno, autofinantziazio maila oso handia dela, ez? Astra gai da bere gastuei aurre egiteko, ez? Inolako diru eskartzen da, ez du esan ez, baina, bueno, esan nahi dut, hori askotan herritar askok esaten dute, bueno, udalak ordaintzen du, bueno, hori ez da horrela, ez? Baina, bueno. Eta, bueno, funtzionamenduan ikustot garrantzitsuena dela sortu diren harremanak, sortu dan giroa, gogoa, jende desberdin askoren arteko ezagutza, bueno, Arianetan ez ginen ezagutzen, dela oso gutxi, esan edot oso adintarte eta giro desberdinetako jendea batzeko gune bat izan dela, eta horrek eman diola indar asko, ez, Astra proiektuari. Eta azkenean ere horrek egiten dizula zure ikuspegia zabaltzea eta ikustea beste egune batzutako jendea eta eragileak zelako behar izanak dituzten eta laguntzeko nahi hori piztu duela Astrak, ez? Eta, bueno, nik uste dut hori eguner igerri egiten dela, ez? Eta horrek ere lagundu egiten diola edonori parte hartzeko eta bere proiektuak edo bere ideia horrek ez buruan dituenak bideratu alizateko errestasuna dela, ez? Hori giroa eta baliabide guzti horiek ukitzea. Apur bat, beste bideo laburtxu bet oso laburre dira, bi bideo gehiago ekarri ditugu, baina apur bat giro hori eta ikusteko pentsatzen dugu politak direla, ez? Hau da, 2 kilometroko asanblada bat. Bueno, hori, Astran berez badauz lantaldiek eta hori, eta bagitarau lantaldi eta, baina guretzat garrantzitsuena da Astran antolatzen diren gauzan 80% herritarrak eta elkartiek antolatzen da bizela. Osea, Astran egunerokotasunien funtzione bierdabien lantaldiek badauzela, baina bertan antolatzen diren gauzak herritarrak eurek antolatzen da biez. Orduen, hori da Astra hitzen da ben azkenien, eta horren herritarran falti egaz esan egongo Astralako eraikin bat eta mugimendu bat. Eta datu bat emotiarren, 2013an 188 jarduera programe ziren Astran, 76 eragile desberdinek antolatute. Eta horretatik 15 sarri batzen dire Astran. Osea, euren egunerokotasunien Astra erabiltzen dabe. Eta, bueno, 2014an 185 gauza programe direla estimetan da, baina ondino balorazio osoa ez dain. Eta, bueno, bebai da garrantzitsue, ekimen eta proiektu desberdinek sortu direla Astran bertan, ez? Osea, Astrak balizo izen dabela ekimen barrizek eta proiektu barrizek sortzeko. Esate baterako Astra txiki ekimena sortu da, ze ikustezan Astrara hurbiltzen ziela guraso asko, eta klaro, horre gurasoak euren seme alabak dekiez.
da horrek kudeatzeko eta bebai, eta gero Astran ondorengoak izango dienak eurek izango die. Horretarako sortu zen Astra txiki ekimena. Gero, bueno, ordenadoran gune bat eta dekogu, eta horretarako horko software librei aurrera eroateko eta ordenadorak funtzionetan dabiela ziurtatzeko jakelar taldie sortu zen. Eta, bueno, horrez gain, bebai, herri mugimenduen adierazle diren musikasaliek bebai, lekuek festivala oin martxoan izango dana, hori antolatzeko bebai, Astran sortu zen hori mugimenduen. Eta, bueno, gero lobak, bombardaketien ondorengoan lobak izango zienak bebai bertan batzen dire, begi handi argazkilaritza taldekoak bebai, talde feminista bat bebai sortu da Asunek deitzen dana, eta, bueno, hori, Astrak balizo izen da bela bebai, horako jentie, interes bardine deko zen jentie batzeko, eta hortik gauzak sortzeko bebai. Eta, bueno, zer gehiago zen? Bai, bueno, azkenien Astrako lema nagusizena dela zubarik ez dau, ez? Eta hori da Astra dana, zubarik ez dau, horre danona da Astra, eta danon artean egingo dela eta bela aurrera, ez? Eta ja, amaitzeko azkenen gaudidiotxoa, jarri genuena inaugurazioan, eta ja, uste denboraz. Bueno, eta honek bideo piloa dekoguz, eta dana dauz dekorri zen, bueno, gehizenak, bestela bideo bueno, pilo bat dokumentazio dago. Eta, bueno, Astrak zelan funtzionetan daben, hobeto ulertzeko edo, bebai, Astrako webgunien dau, Astra wiki bat, Astra gira ditzen da. Bai, orduan berdeko zu informazio guztia da. Eguzkia zeloian atzekaldean da. Atzeratzeko beldur da, beldure zenikoa, aspaldian zezkuestuen obra honetan. Itzik-itzik-itzikiren bat, agertuko agaukoan, boztasun handi batek bezarkatzen nau. Mesedez ozenezan, negua joan egin dela, nire harima hotzak ez du sinisten eta. Azantu nazaz orain, buru dinen artean, orain lainorik ez da, aurtegi biluziak, taladruak horrean, garraziriko zenena, gordina nahi gabean, negua joan gata. Aixue, bueno, goizekoa amaitu inda, baina egon zaitxez apurtzu baten. Azkarisa maigainen dakau, zuzenean, zigarrua bidian, bestela utzi jozu arretzeari kaltegarrisa data. Irutardizetan, bueltan, mesedez, bestia, bate aldin behar badau, kanpuan dauz balorazio horrizak, mesedez, joan aurretik, bete. Karpetan dauz, bete, eta zera utzi. Eta gero, goizeko islariak da, urbiltzaitxezte maira, mesedez, bai? Jakizue, bazkarik gozua dakaula prez, eta gero fado saio ikaragarri politxa. Bai, postre dako. Irutardizetan hemen,